Nekez musika taldeak lokatzetako igela diskarekin biran ibili ziren Euskal Herritik eta azkenengo kontzertuan hemen Iruñean bideoklipa grabatu zuten. Aste honetan kaleratu egin dena, baina utzi diezaiogun Jon Zirizari xehetasun guztiak ematea. Arratsaldeon, Jon. Baita zuri ere. Zer modu zaude? Aitzongi, tope. Poste naiz, atope. Hemen kontatzeko zen izan den gure esperientzia, bi urte hauetan. Eta zen nolako esperientzia izan da? Ikaragarria, hitz polita, eta izan da bi urte kontzertuz beteriko bi urteak. Bueno, beteriko, guk gehiago nahiko gehintuzke, azkenean izan direnak 43. Agitz konten gaude, eta hori, aitzina jarreteko goz. Hori izan da, eta hori, bira bukatu genuen hor, Kanaia aretoan, Iruñean. Gu Iruña herrikoa gara, beti erraten dugu, ez nola beteko Iruña herriko herrien existentzia eta identitate hori, hori mantentzen dugula, ni barenengoa, eder ere bai, Joseba Tarrabikoa, eta, bueno, Ander, bai izan da beti Iruñekoa, izan duzuela eta Aldezarren artekoa. Baina, bueno, beti erraten dugu Iruña herrikoa garela, laukote, eta, bueno. Hola, super kontentu. Eta oroimenean gelditzeko biraren amaiera grabatu zenuten. Bai. Nola egiteko, amaiera proposa emateko egin dugun bira honi, ez bakarrik birari, baizik lokatzetako dela diskari, zin izan den prozesua eta dena, eta nola bizi izan dugun guk, partaideok, ikusi genuen, bai ala beharrez, atera behar genuen bideoklipa, ez? Eta onatz, emaitza, ez dakit ikusi zuten. Aste hartetik publiko dago, jende guztia ikusi dezala. Eta, super kontent emaitzarekin izan da ikaragarria, esker mian hitz eta bezarkada bat Javi, Birto, Nafarkorekoa, Javier Agaiztik Grein. Izan da kriston lana, kriston irudi polita, oso ongi, hemen ikustezak izute. Oso ongi tratatu ditu denborak, kantaren denborak, zer transmititu nahi dugun kantarekin. Bizi kanta. Bizi kanta, diskoaren, lekoatzeketako gelaren diska. Eta diskakoa. Eta, onatz, ikusi dezakezue YouTubeen bertan, gure kanaletan, eta Facebooken ere, hori, zina maitza, eta, ikurtizak ez duen ez. Gu gade, super kontentu. Ikusten dena da kontzertua bera eta gero kolaborazioak, ez? Bai, Kanaian, guk erran genuen, bukatu nahi genuen bira leku potente batean, eta familian eta familiatik kanpo ere, gombidatu nahi genuen jendea, eta egin genuen alokatu genuen Kanaia, aretoa, eta bertan, egin nahi genuen biran eman dugun kontzertua eta pixkat handitu kontzertu hori, kanta gehiagorekin, bertze diskakoak, eta horretarako ikusi genuen superpolita izan litzatekena, gurekin ibili diren taldeak eta lagunak, azken finean lagunak direlako, gau horretan parte hartzea gurekin. Eta, horratz, bortz kolabo izan ziren, bat Iñaki, Moz taldekoa, sarka bat hemendik, Gartxot, Gultibrigadekoa, propaganda egiten, bere taldea. Gero, Maialen, Txeka sobre salto, beretzen musu bat, hemendikan. Aron eta Jon, Bourbon Kingseko baso jolea eta beslaria. Eta hala izan zen, horiek izan ziren kolaboak eta batera zen ikaragarri. Eta hori, etorri zen jende nahikotxo, espero genuena baino gehiago agian, eta izan zen super familiarra, super bortitza esan nahi dut. Musikan bortitza zen, gero izan genuen gonbidatu berezia Against the Waves, talde Madrildarra. Oso ongi zutela, oso gustora, beraiekin ere, eta gero, erori zitzaigun irkaia izan behar zen bertze gonbidatua, baina, horri ditu zen kontua. Ezin izan zuten, eta, eskenean gu biok, Against the Waves eta nekez. Eta bizi izan dako, zuek orain daukazuen bizipen hori eta gero bideoan ikusterakoan, nik uste bideoak plasmatzen du gau horretan bizitakoa. Hori, hala,
Osea, esan zen, pues hori, sinergia horiek, abiadura, zera, mantxotasuna behar denean, eta garra, ez dakit... Bai, indar hori. Indar hori da, gu nahi genuen plasmatu, eta are gehiago ez hori, kanta honekin, guretzat berezi samarra dela, ze, azkenean, gehien bat eder eta biok, ze kuadriako bat, hildela, eta, bere omenez egindako kanta bat dela, eta ez da bakarrik hitzaren gatik, baizik musikalki, ni personalki da gehien gustatzen zaidana, jendeak bakoitza dauka bere gustua. Eta, ikusita emaitza, bideoklipan musika, irudiak, gauaren giroa, gau horren giroa, eta dena nik uste asmatu dugu bete-betean. Eta nola grabatzen da bideoklip bat zuzeneko bat egiten den bitartean? Gu musikario gaudela gurera, gurera, hor diotzen. Baina, errangen nion Javi, hori. Eta, bera bakarrik grabatu zuen irudi hauek guztiak, karagarri ongi, aitzongi, txaperak entzeko modukoa. Ikustizak ez gure, zelako emaitza izan duen. Eta bera, gu jotzen genuen bitartean, egiten du, nolabaiteko memoria biltoki bat betetzen du, irudiaz, momentuaz, enkajatzeko kantarekin, nola egin, parkatu. Eta, gero, badago memoria horretan naste-borraste bat, eta kantaren esan nahiarekin eta transmititzen dionarekin, lortzen du bolako emaitza bat, ez? Ikaragarria, ez? Eta, naste-borraste horretatik, baukazuak guztia, eta bazaz filtratzen, eta azkenean gelditzen zaizuna da, hauxe, ez? Ze momentua konkretua, azkarrago, mantxoago, nola egin irudia, eta gainera izan genituen argiekin eta oso ongi gelditzen da. Gu hala sentitzen dugu. Bai, ongi, azkenean horrentarako da, ez? Bai, eta gainera hori, ere ez da bakarrik gu zuek ikusten duzuna, baizik kontzertu baten atzean dagoen, teknikariak, argi teknikariak, ez? Adrian zatzen gure teknikari momentu horretan argierekin, eta oso ongi. Eta gero Fran eta Txus ere egon ziren hor, eta Torete. Baina hori soinu teknikariak eta ekipoarekin, eta oso ongi soinatu. Kriston soinu batera zuten, oso ongi izan zen dena, eta ez dakit, super content emaitzarekin. Eta hori, emateko ibilbide bati amaiera dira horri. Bai, gainera, nahiko simbolikoa gara ez, gizarte honetan, eta simbologia horren baitan, ematen diogun balio simboliko hori, bukatzea bira bat nahi dugun moduan ez, plan modu handian guretzat dela familiarekin, ezagunekin, prezio honearekin zatzen 5 euro sarrera, bertzerik ez. Orduan, jende guztia joan zedila, ez? Eta azkenan etorri ziren, eta oso ongi, esaten dena kolofoi bat, ez? Gure birari kolofoi bat, eta bukaroan emateko, eta izugarri jendetsu eta polita izan zen kontzertu hori. Orduan, publikotik jasotako erantzuna ere, batez ere azkenengo kontzertu horretan zelako hori zuen hurbildeko jendea. Polita, unkigarria eta emozionantea dena, denetarik. Osagai guztia bat zeuden hor kontzertu horretan. Gizatu baten osagai guztia, oso den. Eta orain dela 3 urte ateratako igeletako azkenengo diskaren kontzertuak ziren. Eta zenolako erantzuna ere jaso duzue hori Euskal Herritik. 2018-tik abian jarri ginen diska honekin. Lehenbiziko kontzertua izan zen Katxetasen, Lizarran, bertan. Oso gustora, Lizarran beti aitzaiz gustora, Katxetas, are gehiago, eta jendearekin, txuti guztiekin, de puta madre beti. Eta, azaro horretatik, 2018ko azarotik, ia joan zen, egin dugu trampa, porque hau ez da izan gure azkeneko kontzertua, kontzertu horren ondoren bertze bat eman dugu errekale horren. De propina erraten dena, pizgarri modu, baina, bai. Hango jarrerarekin ere ez? Hori da. Orduan supergustora, baina hori hasi ginenetik honen arte, izan ditugu hilabeteak jo ditugula 4 kontzertu, bortz inkluso, eta hilabete batzuk ez dugula jo. Bakizu, ezin dena realitate talde humila,
umien errealitatea, horixe da, ez? Eta, bueno, baina geroz eta gehiago lortzen ari gara nahi duguna, ez? Geroz eta gehiago jo, hurbiltzea eszenatoki handietara, bueno, beti erraten da, nahiago dugu eszenatoki txikiak, bale, eszenatoki txikiak maite ditugu, noski, baina handiak ere. Osea, izan gaitezen zintzoa, Osea, nire guri gustatuko ditzaiguke izan duguko, ezen dugukera, jo dugu gatortzurrok batean, duela 2012an izan zen. Orduan horretan, pausuz pausu musika holaxe da, pausuz pausuko prozesu bat, eta honek ez dueten, momentuz ez dueten, ez? Orain, 2 urte ondoren, 43 kontzertu eman ondoren, eta sensazio atsegin pilo bat sentitu ondoren, bueno, orain momentua da atsegin alditxo bat hartzeko, baina ez gelditzeko, baizik pentsatzeko ongi, ze nahi dugun, ze itxura emanen diogun datorren proiektuari, eta nola egin nahi dugun, ez? Hori guretzat garrantzitsuena da. Ze honetan, hori, azkenean jakintasuna, zure akatxetatik ikasten duzu prozesu bat da. Eta, bueno, horretan gaude eta orain bertze pausu bat emanen dugu. Eta, bueno, batek daki, nola izango den, orain gaudela nolabideko zimeldutan. Baina, bueno, zerbait egina daukagu ja, eta pixkanaka emanen diogu forma, deitxura. Lokatzetako igelerako ere atxenaldi kakotxen artean. Hala izan zen, ez? Azkenean, hiru diska, lehenbizikoa akustikoa eta bi diska ondoren erran genuen behar genuela denbora bat ongi egiteko gauzak, ez? Eta lasaitasunak jakintasuna ematen dizu, eta ezagupen hori jarri genuen emai gainean lokatzetako igela diskarekin, ez? Hurrengo diskan, lokatzetako igela grabatu baino lehen egon ginen urte bat lasai geldirik, pentsatzen, konposatzen, ahalik eta hobekien egiten, eta, disko baten dakarren kontu guztiak ongi lotzen, ez? Bai, komunikazioa nola eta bar, ez? Eta, honetan gauza bera egin nahi dugu, eta, baina, abantai batekin, dela zarragoa garela, eta zerbait gehiago dakigula, baina gutxi, ez? Pentsa bertze munduko ezer dakigula, baina, ikuspunto horretatik abiatuta, suposatzen dut, alba da, lokatzeko dela, baina disko hobeago bat, hobeki bat, terako dugu, ez? Bai, azkenean. Bai, hori da beti egiten dena, ez? Beti ikasten dugu egin dugunatik, eta hortik gainditzen saiatzen gara. Hoixe, hortan datza, azkenean. Ez dakit nork Robek, uste dut ezten modurukoak erraten du, oraindik ez duela bere kantariko bere nahi dantzi. Ez da komposatu, ez? Gu, gure mailan, berdin. Zuen kasuan gainera talde bezala 10 urteko ibilbidea duzue. Eta zenolako bilakaera izan duzue? Da, gazi gozo ezakit ibilbidea bat, izenak erraten duen moduan nekez, nekez izan da, izan ditugu hainbat oztopoa, eta, zera, baldintza edo kondizio extramusikalen galtik, paroi bat, nik ez nintzen egon urte batez. Eta, baina, beti jakin izan dugu nola atera egoera txar batetik. Eta hori da gehien gustatzen zaiguna gure taldetik, ez? Gaudela egoera batean ez dugula gustoko, baina hobetu behar dugu. Eta hortik ateratzen, hori. Hortak datza da lokatzetako igelaren filosofia, ez? Lokatzetatik ateratzea, bihurtzea eta zure bidea aurkitzea alik eta hobekien. Eta nahiko ongi egiten ari bizitzen. Bai, zaitzen ari gara, Gu inoiz baino kontentago, ez dakit pozik ez. Bai, motibatuak. Motibatuago guk egiten dugun musikarekin, gure proiektua nik sinisten dut pide bat, suposatzen dut bertzeak bezala. Eta horrek eramanen gaitu, espero dute, bertze estadio batera, ez dakit nora, bertze estadio batera, seguro. Hobego batera, bai. Eta hastapen horietatik musikalki, ze nola aldatu da taldeak edo mantendu egin da, nortasuna beti mantentzen da, ez? Bai, baina ez dakit. Bai, baina ez. Azkenean da betiko erraten dena musika munduan, ez? Dira betiko glitxeak, ez? Nola harre. Ez dakit, nik uste, bigarren diskatik, zure esku diskatik
Lokazetako egela dizkara, egon da erraldoien salto bat. Hala da, eta zure eskuren esentzia agitz gutxi gelditzen da. Osea, nik hola ikusten dut, A ber, gure esentzia gu gara, jarritzen dugu, agian letretan eta hitzetan eta konposatzeko moduan, bai, hor gelditzen da esentzia, baina, bueno, Lokazetako gelan izan da gure inflexio puntua, nik uste. Eta horrela mantendu nahi dugu dinamika. Nolakoa da zuen sortze prozesua? Bueno, gure sortze prozesua da nahiko komunalak gara sortze prozesurako, ez? Baina, bueno, gehien bat, a ber, gu ideia bat egiteko buruan behar duzu melodia. Normalean, ez? Eta zerk ematen dio melodia kanta bati, gitarra. Ale gehiago izan da guaren talde organiko bat bezala. Organikoa erra nahi dut, gitarra, baxua, bateria eta ahotsa. Osea, nahiko organikoa bai. Eta ahotsak. Eta ahotsak, hori bai, ahotsak. Eta, bueno, normalean ederrek egiten du, sortzen du idei bat. Jartzen gara musikariok, ahotsak gabe, haman komunean. Handerrek egiten ditu arregloak, abesteari, ze detaileak nola egin, nahi detaileak, eta, bueno, nik akoplatzen niak baterioli moduan akoplatzen naiz kantaren beharretara, eta, bueno, nik ere, nire mailan egiten ditut nire arregloak eta hori. Eta, bueno, nik batzutan ere ideia dut buruan, grabatzen dut nik jotzen eta behartzen diot ederri eta se vuelve loco jartzen da eroa, eta harretu dut, zer egin nahi duzu honekin. Baina, bueno, azkenean da, osagarritzen gara agitzongi, ez? Eta gero, bueno, fikatzen dugu zein izan behar den kantaren struktura, azpiegitura, ez? Estrofak, estribilloak, nola egin, ze korte, ze arregloa, ze detaileak egin. Eta gero, azten gara ahotsekin. Eta, bueno, Joseba jartzen du bere eginda, bere melodia, eta, bueno, gero behin melodia erdi finkatuta egiten dugu hitza. Ahalik eta bekin kajatzeko. Eta gero lan horiek aurkezterakoan oraindik urduri jartzen zarete? Noski. Eta zerbait doinu errepikakor bat dela, ez baduzu oraindik ez bazara urduri sentitzen eszenatoki baten gainera sartu baino lehen, utzi musika. Baina, hala da, gu sentitzen duguna jo baino lehen, nik sentitzen duguna, da droga bat, hor dagoena, eta hori da, hori da ematen dizuna, hori maitatzea ofizio edo lan hau, edo hobi hau, musika, ez? Azkenean hori da, eszenatoki batera igo baino lehen, daukazun hori, adrenalina puntu hori, beti kontzertu guztietan, berrogeietan, eta etorriko direnetan ere. Bai, esperientzia azkenean beti ezberdina da, ez? Bai, hori da. Esperientzia izan dezakezu, agian urteekin gozatzen duzu gehiago eszenatoki baten gainean, baina urduritasuna beti izan duzu. Bai, eta gero ateratzerakoan zen nolako publiko aurkituko duzun, eta hori beti ezberdina da. Hori da. Publiko aurkituko dugun. Azkenekoetan, baina esan dugu aukera, berri txarrak baten aurrean. Hori da Euskal Herriko talde askoren errealitatea zoritxarrez. Eta Euskal Herrian bertan, ez Frantzian, ez da, denok sufritzen dugu, nola da. Baina ongi, nahiko 43 kontzertu Bai, gero batzuetan izan dugu, kriston sorpresa eman dugu, eta hango jendeak ez gintuzten ezagutzen, eta baten joan eta kriston kontzertu egin dugu, eta jendea erakarri dugu jendea, eta jendea superpozik, eta ez dakit zer, eta gurekin gelitu gara flipatuak zuekin, ez dakit zer. Ongi hori, jertzatu da pilotan, bai, superkontent, horren alde, ireki dugu nola baiteko merkatua ez dut erronen, baina ireki dugu abagunea. Bai. Abagune bat, Euskal Herria marna. Eta orain hurrengoan pentsatzen esan duzu? Hori da, horretan. Horretan gatza, orain izan dugu, grabatu dugu abesti bat orain, Malaspulgasen kontua, eta bai, Espainia Europak ilusaina du. Hori da. Bai, orain izango du horren inguruko elkarrizketa ere. Hori da, egin dugu grabaketa bat, Flitterren kanta bat, ez dudala erronen, zinden, sorpresa. Eta gero, bertzalde, orain
bideokliparekin egon gara jotake, medio komunikabide guztietara bidaltzen, ongi lantzen kontua, prentsa barra egiten, ez dakit zer, nahiko autonoma gara horretarako. Gu gara gure dena, gu gara gure manager, gure road manager, gure komunikazio arduraduna, gu gara deno. Eta batzuetan hori da hoberena uste dut nik. Bai. Hombre, a ber, bai, noski. Osa, azkenean ematen diazu zure proiektuari nahi duzun itxura. Hori da berena, hori ere. Baina nahiko autosuficientea eta autogestionatuak gara. Primeran, orduan momentuz bideoklipa hor daukagu sarean? Bai, perfecto. Eta orduan nun ikusi dezakegu? YouTubeen, Maldito Rekordseko kananean dago, baina YouTubeen jartzen duzu Nekez Bizi, eta gertzen da. Eta gero bertzera gure Facebookean, eta, sare sozial guztietan dago. Arazurik ez ikusteko. Eta zuen lana berriaren edo zuen pausuen berri izateko ere zuen sare sozialetan? Bai, segurezko baiet. Orain egonen gara pixkat Madrigerara joanen gara, egoteko, etortzen dela gure negua eta inbernatzera. Ez, inbernatzera ez, baina pentsatzera proiektuak egiten eta musika konposatzen ez, gehien bat. Eta hori, ez dakit erran, nik erran nuke datorren urteari begira, zerbait eginen genuke. Primeran, orain dena ederki prestatzera. Hoixe, hortan gabiltza. Mi esker Jon etortzeagatik. Titzagatik, bai. Eta izango dugu zuen berri. Espero ezagun baietz. Bai, eski baietz. Ero arte, bai. Aio, ezer bertzerik bai. Aipatutako bideoklipaz disfrutatzeko aukera izango duzue oraintxe bertan. Hortxe uzten dizuegu.